Karlo Akutiz bere talentuagatik programazioan eta bere bizitzeko gai nagusia eukaristia bihurtzeagatik joan den larun batean, irailak 7, Leon Amalau aita santuak kanonizatu zuen. elizalipuzkoa.org webgunean lehen santu milenalari buruzko gotzainaren gutuna aurkituko duzu. Donostiak bere zaindariaren koruko amabirlinaren jaia ospatu zuen. Santa Mariaren Basilikan non Fernando Prado gotzainak zuzendutako meza nagusiak otoitz egitea hurbildu ziren fededun ugari bildu zituen aldarearen ondoan, nabarmen ikusgai zegoen taia txikiaren aurrean. Arantzazuko santutegiak federunak eta agintari zibilak hartu zituen Gipuzkoako zaindariaren jaian. Bere homilian, gotzainak bakea lortzeko elkar entzutea eskatu zuen, eta Mariari, guztion amari, behar gehien dutenei laguntzeko otoitz egin zion. Elizbarrutiko Gobernu Kontseluaren kurtsoko lehen bilera seminarioan egin zen, eta bertan, hautengo erronka pastoral nagusiak jorratu ziren. Era berean, pastoral eraberrikuntza batzordeak kurtsoko lehen bilera egin zuen.